Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Nazio batuen baitako organismoek aurkezten dituzten txostenak, albiste bihurtu ohi dira hedabide handietan, eta organismoak beren prentza aurkezpenetan nabarmentzen dituzten datuak azpimarratzen dituzte, era berean hedabideok. Baina batzuetan, ez da horrela gertatzen. Apirilaren hasieran, UNESCOk munduan guztientzako hezkuntzaren jarraipenari buruzko txostena 2015 aurkeztu zuen. 2000garren urtean hezkuntzaren munduko foroak Dakarren ezarritako sei helburu nagusiri dagokionez, 15 urte geroago 164 estatuk lorturikoaren balantzea jasotzen du. Aipatu txostenean, UNESCOk azpimarratzen du, besteak beste, Latinoamerikan eta Karibean herrialde bakarrak bete dituela ezarritako helburuak 100%, Kubak. Orain hobetu ulertzen duzue prentza handiak zergatik ez duen inolako interesik agertu txosten horren gainean? Txostenaren arabera, Kuba 28. postuan dago mundu mailan, Erresuma Batua, Japonia, Norvegia, Suitza eta Finlandiaren maila berean. Nabarmentzen ditu esaterako, genero ekitatearen adierazleak Kubako hezkuntza sistema osoan, erabateko parekidetasunetik hurbil, eta irlako hezkuntzaren kalitatea, hertsiki lotua adibidez, irakasleko ikasle ratioarekin. Mundu mailako batezbestekoa 40 ikaslekoa da. Kuban, aldiz, 10 da irakasle bakoitzeko. Nazioartean Kubako hezkuntza sistema goresten jarritzea bitxi samarra da. Izan ere, Irlako erakundeak eurak kezkatua daude azkenaldian gertaturiko zenbait atzerapen direla eta. UNESCOren aitorpena triunfalismoz jaso gabe, ez da urrik eman ere, Ana Elsa Velázquez hezkuntza ministroak adierazi zuen Kubako gobernual ez dagoela posik, Kubak erronka ugari dituelako gainditzeko, bereziki irakasleen prestakuntzari azpiegiturari eta hezkuntza sistemaren informatizazioari dagokionez. UNESCOk Kubari eskainitako laudorioi buruz, espero genezakeen bezala, ez dugu hitzik irakurri nazioarteko egunkari handietan. El País kaseta espainiarrak duela 2 hilabete eskaz UNESCOrekin akordio bat sinatu bazuen ere, eta azken hilotan mundu mailako hezkuntzaren egoerari buruzko hainbat artikulu argitaratu baditu ere, horietan ezen Kuba aipatzen, erabat egin dio muzin UNESCOren txostenari, alegia. Munduko bankuek, komunikazio enpresa handien balio ideologikoei askoz ere gehiago lotzen zaienak, onartu egin zuen iaz Kuba dela munduan hezkuntzan gehien inbertitzen duen herrialdea. Barne produktu gordinaren 12,9% hezkuntzan inbertituta. Danimarkako 8,7% gainetik dago, ala nola Erresuma Batuetako 6,2% eta Estatu Batuetako 5,4% aurretik. Aurretiko txosten batean, irakasle bikainak nola hobetu ikaskuntza Latinoamerikan eta Karibean izenekoan, Munduko Bankuak Kuba goraipatu zuen Latinoamerikako eta Karibeko hezkuntza sistema honena edukitzeagatik. Baina Munduko Bankuaren autoritate ideologikoak ere ez du balio izan, kasu honetan, egunkari handiek gutxieneko interesa agertzeko Kubako hezkuntza sistemaren arrakastari buruzko haren datu dezerosoen gainean.